16. mendearen bukaeran eta 17. mendearen hasieran ohikoa zen antza txokolatea hartzea Euskal Herritarron artean. Halaxe, sortu ziren sasoi hartan Euskal Herriko merkataritza gune garrantzitsuetan txokolategileen berezko gremioak. Iruña, Baiona, Gasteiz, Donostia, Tolosa, Oñati edo eta Bilbo besteak beste prezeuden etortzear zegoenerako. 18. mendearen hasieran, gerrak eta liskarrak izan ziren nagusi potentzia Europarren artean, Ameriketako kolonikin merkataritza kontrolatzeko itsasoan batez ere. Testuinguru horretan askoitiar ilustratu talde batek Donostiako merkataritza kontsulatuak eta euskal kortsario batzuek sortu zuten 1728. urtean Pasaiako eta Guairako portuak baliatuta Karakasko errege konpainia gipuzkoarra. Konpainia berri hark merkataritzarako hainbat itsasontzi armatu ureratu zituen, eta urte gutxi batzuetan kakaoaren eta esklaboen salerosketen monopolia lortzeaz gain urte askotan aritu ziren Gipuzkoan ekoitzitako armak, gaztelako garia eta beste hainbat produkturen merkataritzan. Munduaren itxura. Gero, txokolate beltzeko egunak daude, berezietan berezienak. Kakaoaren alde mikatza maite duen jendea espezie berezia delako inon izatekotan. Txokolate beltzeko egunetan edozer gerta daiteke. Kakaoaren alde iluna maite dutenek beren gauzetan buru belarri murgiltzeko joera daukatelako. Izan asmozitalak egosten, izan sorkuntzarik ederrenak ehotzen. Txokolate beltza jende zorrotz tinkoaren kibide fidela denezkero. Txokolate beltzeko egunetan asmorik nobleenak pilatzen dira egunak aurrera egina hala. Izan tableta forman, izan bonboi gisa, izan andre gizonen joka molde apartekoetan.